Eta, bueno, pizkat, zendiak jakitzeko zuen historizia datu batzu ditugu eta nahi gendun jendeari kontatzen. Orduan, bueno, Ibarteako taldea, orain dela 30 urte sortu zuten Fernando Vildosola eta Borja Zendoiak, eta eurak hasi zian izan zian herriko leheneko bisak praktikatzen Miralore. 3 urte beranduago, 1989 urtean, beste sei lagunek jarraitu zioten eurak egindako lanari eta sortu zuten herriko lehenengo triatloi taldea. Esan behar da, izan zela Euskal Herriko bigarren taldea, Euskal Herrian zegoen bakarrik taldea, zela Tolosa, eta eurak izan zian bigarren taldea Euskal Herrian sortzen triatloi taldea. Hasiera batean, ez zuten federakuntzarez, eta parte hartzen zuten la Federación Española de Triatlón Moderno. Orduan ez zuten federakuntzari. Orain, 27 urte gogo lan egin ostean, bai, eurak izan duten denteko laguntza ekonomikoari bitartez, igoratza duten lehendakari moruan, eta daukate 50 lizentzia, kadetetan hasita, veteranoak arte. Gaztenak 15 urte ditu, Miraldoian praktikatzen duen gaztenak euren taldean 15 urte ditu, eta veteranoenak 72 urte. Orduan, esfortzu eta lan asko ostian, emaitza inportanteak eduki dituzte, eta ere bai, jende kirolari izenekoak izan dituzte tardeak. Bai, Osoro eta Ganaiak momentuan dauzela, zuntan, Ibo Enanue, Edo Jarzun, Ane Ziaran, Aitziber Urtiola ere bai, Ester Pagei, eta Maialen Zamakola. Batzuk esateko gara, baina, eta hori, eta herrian egin duzuen kirolaren aldeko eskerrak eman dizuegu omenaldi honekin, eta hori, horregaitxin edo gozuek 15. Feliz hau inauguratzi, eskerrik asko.